Handiako mendilerroaren malda aldapatsuek jauzi egitera behartzen gaituzte. Ez dago Oloibarrestura iristeko beste modurik. Aranaren harresien artean, Udarbeko errekastoaren amildegi sekretuan sartzera ausartu gara. Urtanto bat bera ere ez dauka, uda lehorra izan baita. Urik ez dago ia. Eurite handiko egunetan, 20.000 litro segundoko ere erortzen dira ur jauzi honetatik behera. Duela mendebete baino gehiago, Iruñerriaren iturria da hau. Ibaiaren ubidearen ondoan dago Artetako iturburu gazia. Udan, bi gatzagak bakarrik egiten dute lan. Hala ere ispilu zuri magikoa dirudi txoko gorde honek. Paisaia zabal honetatik eskualdeko herri nagusira heltzen gara. Ollon ez dago presaka ibiltzeko arrazoirik. Gazteluko horratz zorrotzen gainetik, salto egingo dugu presaka dabiltzanen mundura itzultzeko. Irurtzunek, industriak kolonizatu duen bidegurutze honek, abiaduraren mundura ekarri gaitu berriro ere. Gipuzkoako errege bidea, Plazaolako trenbidea, konbentzio gerrako gudaroste frantsesak, Napoleonen soldaduak, autobide modernoa. Oie guztiek igar dute bidegurutze hau inoiz, Biaizpeko pasabide naturala zeharkatuta gero beti ere. Larraun ibaiak bitan banatzen duen kareharrizko hormatik haratago dago lainoen eta basoen herrialdea. Aurrera xeago, Lekunberri dugu zain. Hemingway idazle famatuaren alabeharrezko geldialdia Sanferminetatik bueltan. Hamaseigarren mendeko baserri bikainek balkoi luzeak erakusten dituzte harro. Guztiak Aralarko balerdiren erliebe ikaragarriari begira daude. Nekazariak sokaz lotuta egoten ziren belarra segaz mozten zutenean, maldan behera ez erortzeko. Belarmetak egin ondoren, teleferiko baldar batzuetan jaisten zituzten. Mendatearen oinetan, betelu. Azkonegi jauregiari kutsu germanikoa dario, baina ezerk ez du aditzera ematen dagoeneko 500 urte dituela. Alfonso Amabigarrena erregea beteluko bainuetxera joaten zenean, beti egiten zuen ibai ertzetik ibilalditxoa. Aralarko erraietatik sortutako ur aparta botiletan iristen da gaur egun mundu osora. Ura ez ezik, zura ere lantzen badakite. Basoa artelan bihurtzen dute.
Araneze hauetan Aralarko natura basatiaz gozatzeko aukera izango dugu. Makina bat hilobi eraiki zituzten neolitoko artzainak bakarrik izan dira berau menperatzeko gauza. Historia aurretik bere horretan dagoen uharte baten antzera, animaliak eta gizakiak elkarrekin bizi dira paradisu honetan. Euskal Herriko megalito gehienak hemen daude. Jaberik ez, nagusirik ez duten baso eta zelai hauetan. Auzolurrak dira mendi hauek, nafar guztienak. Etxarriko telatuen gainetik, Larraun ibaiak bustitzen dituen lurrei agur esango diegu. Bagoaz neurrigabeko baso hauen gainetik egan, aritzeko helize mugimenduak erakarri baikaitu. Energi iturri zaharrenari etekina ateratzen saiatzen dira 600 erraldoi zuri Nafarroan. Lurraldeari itxura berria eman diotela ezin da ukatu. Leitzan, jaien zoramenak atsedena hartu duela dirudi. Enparantza zezen plaza bihurtu da. Leitzako olagizonek egindako aizkoren ospea mundu osoan zabaldu da. Eta leku guztietara iritsi da leitzatar pilotari, aizkolari eta are jasotzaile indartsuen sona ere.